Keep calm and bigarren kafea. Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri, gaur asteazkena da, eta asteazkenetan, badakizue, abeslariak izaten ditugula protagonista. Horregatik, eztia ekarri dugu. Tira horregatik eta erleen mundu eguna delako. Polinizatzaien garrantziaz, erleek aurre egin beharreko mehatxuez, eta eskaintzen dizkiguten onuraz kontzientzia sortzeko sortu zuten egun hau 2017ko urrian. Eta maiatzaren 20 aukeratu zuten, Anton Janssaren jaiotza datarekin bat egiteko. 18. mendean Janssa aitzindaria izan zen erlezaintza teknika modernoetan bere jaioterrian, Eslovenian. Maria Teresa Lehena Austriakoak Bienako erlezain eskolako irakasle iraunkor izendatu zuen, eta 1775ean erabaki zen Austriako erlezain irakasle guztiak Janssaren teknika eta metodoetan oinarrituko zirela. Nire ametxetan agertu zara, hainbeste urteren ondoren, baldosarteko belarren antzera erne zara. Enuen gogoratzen neure burua zurekin, nire hotsa beste bat zen. Garrantzitsua da eztia abeslarientzat, eztarriak babesteko ezinbestekoa baita. Entzungo zenuten, ahotsa zaintzeko asko hartzen dutela, laringeko mukosen konponketa bizkortzen du eta faringea leuntzen laguntzen omen du. Gauza bat esango dizut, gaurko egunez jaiotako abeslari oso ospetsu batek ez du estirik hartzen. Bai, gaurko egunez jaio zen Txerilin Jarkisian, Txer ez izen ez ezagunagoa den abeslari eta antzezle armeniarra. Sonny and Cher taldea osatu zuen 1960ko hamarkadan Sonny Bonorekin batera, eta arrakastea handiko diskoak argitaratu zituzten. Zineman eta antzerkian ere lan ugari egina da, eta Oscar saria eman zioten 1987an Moonstruck filmean eginiko lanagatik. Piskat aerobik da besti hau, ez? Ez da guain aerobik giroa eman dit. Piskat 90s fitness, ez? Ola... Bueno, gu 2000ko hamarkadan kokatuko gara. 2005an hain zuzen ere Living Proof The Farewell Tour amaitu zuelako, holtzak utzi zituen orduan, baina ez edonola. Guinness errekorren liburuak bakarlari baten historiako birarik arrakastatsuena bezala katalogatu zuen haren garaian. Baina ez zuen lana alde batera utzi. 2010an Burlesk musikala estreinatu zuen 7 urtean bere lehen filma, eta 2013an Closer to the Truth kaleratu zuen 12 urteren ostean bere lehen estudio lan albuma. Eta nola dakigun ez duela eztirik hartzen? Bada, gehien bat dieta veganoa jarraitzen duelako eta ez duelako animalietatik eratorritako jakirik hartzen 1980ko hamarkadatik. Beraz ez du eztirik hartzen. Ezti veganoa ez dago. Egongo da. Zerbait. Your kiss was so brand new, every memory repeats, every step I take retreats. Bamen dago bai, arroz integrala, agadea, arazea, azukre kainabera nektarra, sagarrak, kokoa eta bestelako fruituekin egindako ezti veganoa.
Orain esan dezakegu veganoa ala ez, urrengo protagonistak ziur hartzen zuela eztia. Batetik abeslaria zelako eta bestetik bere taldearen izenak erlei egiten dielako referentzia. Gaurko gunez 2012an zendu zen Robin Gibbs Britaniarra. Bere beste bi anaiekin batera, Barry eta Maurice Gibbs, bi jazz musika talde ospetsu osatu zuten. Eta nola da erle inglesez? Bai. Bi. Esaten dute 250 milioi disko inguru saldu dituela taldeak, garai guztietako musika artista salduenen artean kokatuz. Billboard aldizkariak dio, historiako 3. taldarik arrakastatxoena dela. Beatles eta The Supremes taldeen atzetik. 2003an Maurizen bat-bateko heriotzaren ondoren Barry eta Robin taldetik erretiratu ziren 45 urteko jardueraren ondoren. Hala ere, 2009an Robinek iragarri zuen berak eta Barryk adostu zutela Bee Gees taldea berriz osatzea eta berriro aritzea. Robin 2012an hil zen 62 urte zituela. Eta esan zioten to be or not to be. Hala. You can tell by the way I use my walk. I'm a woman's man, no time to talk. Music loud, been me one thing kicked around since I was born. Never tolerate, not okay. And you may look the other way, but we can try to understand. And do your time, not make no man. Whether you're a brother away, you're a brother, you're staying alive, staying alive. Feel the city breaking and everybody shaking, and we're staying alive, staying alive. Staying alive, staying alive. Staying alive. Tira, The Doors taldeko kidek ez dakit estirik hartzen zuten ala ez, baina besti batean zera diote, you need honey, look to the bees, you need loving, come on here woman. Eztia behar duzu, bilatu erleak, maitasuna behar duzu, etorri hona. Robin Gibbs hil eta urtebetera Raymond Daniel Manzarek hil zen. Estatu batuar musikari, abeslari, ekoizle eta zinema zuzendaria izan zen. The Doors musika taldearen sortzailea Jim Morrisonekin batera. 2013ko martxoan kolesteroliokarzioma izeneko minbizi arraro bat diagnostikatu zioten eta Alemanira joan zen tratamendu berezi bat jasotzera. Bertan, bere mediku eta erizainentzako kontzertu pribatua ere egin omen zuen. Bazirudien hobetzen ari zela, baina 2013ko maiatzaren 20an Roseinko ospitale batean hil zen 74 urte zituela. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a bone, an actor out alone. Riders on the storm. There's a killer on the road. His brain is squirming like a toad. Take a long holiday. Euskaraz ere abesti askok aipatzen dute eztia. Mikel Laboak zioen zure begiekene maitia badute biek dirdir eztia. Eta Ruperrek aldiz, zaku karrerak eta bidaia handiak ezagutu nahi ditut enpatxu eztiak. Benitok bihotz minberen egun sentia, herri sofrituaren lamia, ipuin zarren piper eta eztia. Eta Niko Etxartek infinituki eztia da zure bisaia eta duen airea graziaz betea. Baina kantu berriagotara etorrita agian Lier aipatu beharko genuke ezti eta etxizko egunak izenburua jarri zioten abesti bati. Eta Berte Pratok album oso bat eskaini zion. Bizitza eztia izena duela oso gutxi argitaratu duen lanak. 7 abestiz osatutako diskoak Erromara eraman gaitu, Dolce Vitaz gozatzera. Azken orduen aldean itxarango gaitu Nik esaldi bat esango dut eta bukatzen detenean esaldia zuek egin behar duzue. Bale. Ados? Venga, badakizue zer den eztia bezain goxoa. Amatxoen maitasuna. Hola bai, sondo ekipo. Nahi Alkortak 10 buruz hitz egingo digu. Euskal Herrian jada ospatu dugu hemen eguna, eta Ipar Euskal Herrian aldiz, maiatzaren 31an ospatuko dute. Ari horritiraka ziur hausnartzeko aukera eskaintzen digula nahiak. Eta esan bezala musika ere izango dugun noski, doinuetatik haratago tartea eskainiko dizuegu Gartxotun zain letonari esker. Eta Iban Martin abeslari eta argazkilaria dator elkarrizketa akustikoetara aitaren heriotzari buruzko disko bat ondu du. Zaurietan lore izena jarri dio, beraz, etorri gure altzora zauria goxatzera. Entzuleok martxoak 20 ditu gaur, eta asteazkena da, ongitorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete.
Entzuleok, zuekin Eneko Iturbe Otamendi, egunon. Egunon. Eta zuekin lehen beste bat ote zen Naia Alkortalez, garai, egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandi, egunon. Egunon. Ui, geratu zara pixkatur. Zer dezu? Bale, txain, igo musika eta berriro. Entzuleok, zuekin Goiuri Ezeizarandia. Egunon! Oh yeah! To be or not to be. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1187 du. Goizak 10:18 minutu, maiatzak 24 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ba horixe, ongi etorri guztioi. Naiz irratian zaretela, bigarren kafean. Esti giroan abiatu nahi genuen gaurkoa eta Berde Pratoren bizitza estia diskotik Un Sol Claro. Goizeko 10:20 minutu gure txatera begira, egunon gaztiak diote hemendik, egunon, ze ederra kamiseta inigo, bai, maite dute azkar bat, aurrekoan Baionako Bernat Etxepare Lizeoan, Baxua Euskaraz kamiseta ederrau oparitu ziguten gaztei, euren militantzia, euren borrokarako grina, euren erresistentzia txalotu genuen, baina, tira, kamiseten oparia ere, txalotu beharko dugu, ze gustora asko jantzi dut gaur, maiatzaren 20 honetan eguzkia ikusi eta berde kolorez etxetik ateratzeko asmoa egin dudanean. Naia, Laister elkartuko gara, dio Gorka Santestebanek? Bai, eskola txikien festan. Oso ondo Gorka, nire maite duta da badatorrela beroa, eta Laister terrazan eguzki hartzeko aukera izango dudala. Atzo afaldu nun terrazan, eta leku baten bila entzuten aritu nintzan esan ezinekin gogoratzen ze ona. Naia, gaur dantzatu zer? Alpertuta etorri naiz. Alpertuta etorri da. Ona dio Indiokerrek, Enekon beroketak, Inigo mikrotokezitoa, Goiurin flowa, oso ona dantza, bereziki ederra. Nire beroketak? Zertan ibiliaiz? Igual, hola pixkat berotzen, aurretik edo aiko zinen. Igual hemen dakat gesto bat hola eskuak, ez dakit, estiratze aldera edo luzatze aldera agian horregatik, ez dakit. Tragedia txikien klubari ate bat zabaldu behar digu. Gorkari taperra erori zaio, eta puskatu. Eta makarro irigabe gelditu da. Ze ongi kristalezkoa dela. Oso ongi, zure osasunerako Gorka, pena, kristala hautsi egiten dela. Baina osasuntxoago izango daba kristala, ez da? Lasai itxi atea Imanolezuk, ateari beldurrik gabe. Zan, taperra hautsi dela... Piskat, wild track. Wild track, Kanga, pum! Zuen maite duten tarteari leku inbarko diogu, eta Eneko Iturbe Otamendi, zuri dagokizu lehenengo maite duta. Bera, nire maite duta da borroka bat irabazi dudala. Zango zu, ze borroka? Borroka zen nire aurka, ni nire aurka, eta niri askotan kostatzen zait iapaindegira joatera. Hori da prozesu luze bat esaten dut. Aste honetan joango naiz ia moztera. Eta normalean prozesu hori luzatzen da gutxi gora bera hilabete batez, esaten detela astero, gaur joango naiz, baino izan naiz joaten. Baina, ze gertatu zait? Kasu honetan, ez detela inbeste denbora pasa. Aste bete nahiko izan dela.
Ara? Eta orduan, nik nire buruari irabazi diot. Nahi alkortalez garai, zein da zure maite duta? Bueno, nator pixkat melosita, Oi, estia. Esti eta pixkat pelotare bai. Azken aldian tokatu zait medio desberdinetan egotea, eta inon ezin naiz izan. Eta oso polita iruditzen zait Inigok esaten duenean naiz irratian zarete hori. Beraz, eskerrik asko, ze hemen izan daiteke. Posten gara entzuleok bai, naiz irratian zarete, eta gu hemen zuekin maite dutake elkar banatzen. Goiuri ezeiza Arandia, zein da zure maite duta? Nere maite duta. Nere maite duta da, goizeko 5 esnatu, eta ez izatea esna dagoen pertsona bakarra. Tira, hori da, nire txantxetako maite duta, maite dut serioagoa ere badaukat, ze kontua da, gaur agian 5 esnatu naiz baita ere urduri nagoelako, gaur oraintxe bertan une hauetan ebakuntza egiten ebakuntza bat egin bertzioten nire mutilaren aitari eta horretan ari dira, oraintxe bertan, eta kontua da, justo orain horretan dagoela, eta orduan urduri nagoela, eta aldi berean, justo goizeko 5 esnatu naizenean, sartu naizela Instagramen, eta jarraitzen dudan eduki sortzaile batek, igo duela estatu batu erra da, eta orduan ordu aldaketaren gatik, 5 agertu zait bideoa, igo du bideo bat esanez, gaurtzela bere azken minbiziaren tratamenduko azken saioa, eta pozik zegoela, eta eskerrak ematen bere jarraitzaileei, emandako babesaren gatik, eta hori, eta iruditu zait, bidaz, kointzidentzia politia, ze ebakuntza hau minbizi arrazoien gatik da baita ere, eta hori xe, kointzidentzia polita iruditu zait, eta mendik, animo asko. Baina tira, aiki dira, gure ahots berria. Baina tira, jaio dira, bihotz irautzagia. Nire maite duta bihotz iraultzaileei kantu hau baliatuta, baina ez bereziki atzo kontatu zigutelako zialako lagun batek Mexikoko, oso etxe sentitzen dudan hiri batean, Torreonen, badagoela kantzileriaren museo izeneko espazio bat, eta bertan eskatu zioten nire lagun Aldori bere futbol kamiseten erakusketa bat egitea. Aldo oso tipo xelebrea da, humanista, idazlea, unibertsitateko irakaslea, beste gauza askoren artean, eta futbolzalea morratua eta futbolaren inguruan asko idatzi duena, futbola, kultura, Mexiko, Kolombia arteko kultura mexaren inguruan, eta nola eraikitzen den nortasun bat, batez ere estatu batuen hegoaldean, mexikarren presentzia handiarekin, eta futbol gertakizunen inguruan, eta besterako kontuak. Eta beraz nik erabaki nuen momentu batean, Euskal selekzioak zuen kamiseta oso diseinu eder bat, Adidasek egin zuen diseinu bat, orain dela 3 urte, oso retroa eta oso polita, eta ura lortzea eta ari oparitzea. Kostazitzaidan bide batez kamiseta hori lortzea, baina azkenean aurreko Gabonetan elkartu ginen Frantzian eta bertan oparitu nion, eta ark niri Mexikoren 80ko hamarkadako kamiseta oso eder bat. Nik beti esaten dut, nire bigarren aberrian ni euskal mexikarra sentitzen naizela, eta asko gustatzen zaie, eta gainera esaten dute, güey, sin pasar por español, noski, bai, lehenengo euskalduna, eta gero mexikarra, eta horrek poza handia ematen die. Kontua da, erakusketa horretan dozenaka kamiseta daudela, batzuk oso bereziak, batzuk ineditoak, bazegoen bat Maradonak sinatuta jarri ez dutena, museoak zuelako beldurra lapurtu egingo ote zuten, eta horrelako kontuak, baina antxe paretean, munduko hainbat futbol talderen kamiseten artean badagoela euskal selekzioarena, eta atzo bidali zuen argazkia, arro, nolabait, bera ere, nahiko euskal zale eta bertzale sentitzen delako, eta antxe zuela, eta horrexegatik, nire maite dutak gaur horri, poza ematen didela jakiteak euskal selekzioaren kamiseta hori badagoela, nolabait, munduko hainbat futbol talde eta selekzioen arteko kamiseta erakusketa horretan. Goizeko 10:27 minutu dira, ez dakit txatean beste mezurik baute daukagun, ala balin bada, bixi berreskuratuko dugu. Zorionak itxaso Leon lankidearen urteak direla gaur.
eta Gorka Santestebanek hori bazekien, eta gainera Gorka Santestebanek Itxaso Leonentzat bertso bat ere helarazi digu, beraz ezertan hasi aurretik, ezertan jarraitu aurretik, Itxaso Leoni zorionak eta Gorkaren bertsoa, bueno, uste dut bertsoa dela, ez? A ber... ez daukagu bertsorik, bi audio dauzkat Gorkarenak entzuteko. Gorkak gero entzungo zaitute, gaur goizean, ez dit bizitzak denerako eman, uste nuen bertsoa genuela, baina tira, bamendik musio handi bat Itxaso Leone lankideari, entzuten ari bazaigu, eta entzuten ari ezpada, izango da bere urtebetetzea ospatzen ari dela, baina, bigarren kafetik gogoratu gara berarekin, musio handi bat, zorionak, eta gozatu eguna egiten ari zarela. Aurrera goaz, entzuleok. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Amaren eguna ospatu da Hego Euskal Herrian, Espainian ospatzen den datarekin batera maiatzaren 3an, eta datorren astean ospatuko da Ipar Euskal Herrian maiatzaren 31an. Herri ikuspegitik horrek zerbait adierazi beharko liguken arren, ez naiz bidasoak sortzen dizkigun gatazkez hitz egitera etorri. Aritu zineten hortaz ere Bernat Etxepare Institutotik eta. Ikastetxe eta aurreskola askotan ospatzen dira oraindik mota honetako egunak, eta marrazki bat, eskulan bat, gutun bat, edo denbora eta bestelakoak heltzen baldin badira, hemen eskuetara irribarre erraldoia eta begiak dirdir izan ohi dituzten umeen eskuetatik opariak. Oso opari ederrak izan daitezke, naiz eta objektiboki paperean dagoena zirriborro huts bat izan. Simbolikoak, maitasuna adierazpide bat, familia perfektuko amari gorazarre bat. Badakizue, aita, ama eta umeak, eta aldela ile hori eta begi urdindunak. Baina bi ama dituen aur batek agian ez du bi opari egiteko denborarik, ez daukerarik ere kartulina bakarra dagokiolako. Amarik ez duenak zer egiten du tarte horretan, eta aitaren egunean aitarik ez duenak, familien aniztasuna hitz egiteko aukera zoragarria izanik gutxi dira hala sustatzen duten espazioak oraindik. Hemen idealizazio absurdo baterako eguna izan ohi da. Orain gutxi ere aipatu banuen ere, ez dago soberan jendarte honetan ama izatea marroi bat dela gogoraraztea. Ama izango ez bagina bezala lan egitea exigitzen zaigu, eta lana egingo ez bagenu bezala ama perfektuak izan bar gara. Kristalezko sabaiak hautsi behar ditugu askari osasuntsua barnean duten kristalezko taperrekin. Eta plastikozkoak erabiltzea bekatua dela gogoan izan. Eta laneko arazoak ez ditugu etxera eraman behar aurrek haurtzaro zoriontxoa izan dezaten. Beraz, zorte hon telelanean ari zareten hori. Amek, bataz beste, 111ko diru-sarrera galera dute aurraren lehen urtean. 10 urte beranduago galera hori 128koa da. Ama izan ostean, jardun osoz lanean aritzeko aukerak 125 eta 30 artean gutxitzen dira. Langabeziak pasak igotzen dira, eta hori aiten artean ez da gertatzen, soldaten arrakalaren 180a amatasunari loturik dago, eta hemen 182ak bere ibilbideari eragingo dioten erabakiak hartzen ditu, lanaldia murriztu zuko eginez edo eszedentziak hartuta. 186ak zama mentala eta etxearen kudeaketaren arduraren koskarik handiena bere gain du. Zakurra serre bat ipurdean etengabe hozkaka ariko balitzaio bezala, egitekoen zerrenda etengabe uneoro gogoraraziz. Ama perfektuak gorputz perfektua du. Umeak maitasunez tratatzen ditu beti. Ongi orraztutako aurrak, kotxea ongi aparkatuta eta arratsalde osoa aurrekin jolasten igarotzeko aukera. Egunero. Eta crossfit egin ondoren lagunekin brantxak egiten ditu. Ezin da ama hori izan. Ez da larrosaiak eta bonboiak urtean behin oparitzen badizkiguzue ere, sentitzen dut. Ezinezkoa da. Tú que has sangrado tantos meses de tu vida, perdóname antes
Amon inguruko 10 egi hauek ekarri ditut, eta kaso gezurtxoren bat ere. Amak nekatuta bizi gara, lo gutxi eta gaizki egiten dugu. Zer esanik ez, 3 urte zazpiko haurrak dituztenak eta gaua titia ematen igarotzen dutenek. Eta nekatuta esnatzen gara, nekatuta jolasten gara lurrean eta nekatuta egiten dugu lan. Amek ere larrua jotzen dugu. Zuen amek ere bai ziurrenik. Batzuek etengabe, beste batzuek ia inoiz. Edo larrua jotzearekin amesten dugu. Beraz, bonboi kaxaren ordez, hobe satisfyer bat oparitzen baldin badiguzue. Amek garrasi egiten dugu. Ezin da ekidin. Haurrak diseinaturik daude zaratatsuak izateko, asko mugitzeko eta beraien burua behin eta berriro heriotza arriskuan jartzeko. Garrasi egitea bizia segurua izateaz gain oso askatzailea izan daiteke. Platerak nahita apurtzea bezain beste. Amok ere alabak gara, zaurgarri gara. Errebelde izan bar gara aurreko belaunaldiarekin haustura etengabea eta egiteko beste modu bat performatu behar dugulako. Eta hala ere, gustora arditzakegu gure amaren kroketa eta perrak. Alaba izatea ama izan da oso zaila bihurtu daiteken arren. Ez gara unikornio zoragarriak piruleten eta kotoizko lainoen munduan. Amak, mamuz, beldurrez eta haserrez beteta bizi gara. Eta badaude, edo akaso bagaude, ama gaiztoak ere. Ez gara tuntunak. Ai, gaixoa, ume bat besotan, bestea hankatik arrastaka eta bestea hankorrik akotxe batek harrapatzeko zorian duen hau, ez da gai izango hau ulertzeko eta bere bikotekide gizonari azalduko diot. Eman eskerrak, begietan laser hiltzaileak ez ditugulari oraindik. Ezin dugu guztiarekin, eta hala ere, 300 emateko joera izango dugu dagozkigun eta ez dagozkigun gauzak aurrera atera daitezken. Leher eginda, negu beltzean, igande goizeko 8 futbol partida bat ikustera joateko gai bagara aurrari ilusioa egiten diolako, ez gara ba izango gai mundua aldatzeko, bide batez, puto futbol. Ama guztiek ez dugu aurrik alboan, ama batzuen aurrak hil egiten dira. Batzuk ez dute inoiz haurdunaldirik lortzen. Batzuek ez zuten ama izan nahi eta aurrak dituzte. Batzuk ez dira biologikoak eta ama batzuek beraien aurrei uko egin behar diete. Ama batzuei beraien seme-alabak kentzen dizkiete, sarri nahiko arrazoirik gabe. Ama batzuk abortatu egiten dute. Batzuek beraien seme-alabak milaka kilometrotara utzita heltzen dira gure herrietara. Batzuk ama dira kartzeletan. Ama askok seme-alaba helduak dituzte dagoeneko. Ama batzuek aurrak beraien aitak hiltzen dituzte. Eta denak dira amak. El secreto es que a veces siento que esto me queda grande. Que ojalá viniese. Zoriontsu izan gaitezke umeekin gaudenean edo ez, eta zoriontsu izan gaitezke ume gabe gaudenean edo ez. Zoriontsu izateko eskubidea dugu. Eta azkena, amak nazkatuta gaude, garrantzitsuak ez garela sentitzeaz, debalde lan egiteaz, errekonozimendu sozial eta ekonomikorik gabe zaintzeaz. Nazkatuta gaude, aurrek Montessori, Pikler, adimen emozionala, mugimendu askea, mugak goxo, asertibitatea, empatia, kontaktua eta naturan jolastearen beharra dutela entzuteaz. Nazkatuta gaude dena gaizki egiten dugula entzuteaz eta bizitze soiagatik gure aurrei traumak sortzen ari garela sentitzeaz. Cerveza caliente, rutina sin freno. Charlas a medias sin... Ze akaso, aurrek hori dena behar dute, baina amok behar duguna da ikusiak garela sentitzea. Komuna garbi egotea, empatia, baso batur, dirua, besarkada bat hemen seguru zaude mezu implizituarekin, larrosen ordez oparitatako satisfyerrari tarte bat eskaini ahal izatea, sarea eta beste ama batzuekin egoteko denbora. Oinarrian, amok behar duguna da bizirik gaudela sentitzea. Ama trajea jantzita dugunean ere, egoenean gaudenean ere, bagarela ere sentitzea. Iraultza, klarionez margotutako parketetako lurretatik hasiko dugu, beraz, presta zaitezte. Eta bide batez, musu bat hemendik, Edurne, Itziar, Ana, Ainoa, Amaia, Marian eta Koro. Akaso gutxiegi esan arren, maite zaituztegu. Eta bonus track bat Goiuri, ez gaitzazue ama txo deitu, mesedez.
Neri amatxo oso polita iruditzen zait. Charlas a medias, interrupciones sin fin. Cuando se supone que me toca a mí. Eskerrik asko nahi alkortalez garai. Zuei. Laizter arte. Quien soy antes de esto era otra. Pierdo la calma, grito sin querer y pido perdón antes de entender que el secreto es que a veces siento que esto me queda grande. Que ojalá viniese alguien a sustituirme. Envidio a la gente en las terrazas, imagino otras vidas, pero aquí es donde quiero quedarme la mayoría de días. Mamá, auxilio, dime cómo lo harías tú, aunque me arrepienta de preguntar. Mamá, sé que nunca te hago caso, pero te quiero mucho, ¿vale? La mayoría de días, la mayoría de días, la mayoría de días, el secreto es que a veces siento que esto me queda grande, que ojalá viniese alguien a sustituirme. Envidio a la gente en las terrazas, imagino otras vidas, pero aquí es donde quiero quedarme. El secreto es que a veces siento que esto me queda grande, que ojalá viniese alguien a sustituirme. Envidio a la gente en las terrazas, imagino otras vidas, pero aquí es donde quiero quedarme la mayoría de días. Entzuleok goizeko 10 eta 40 minutu oraintxe puntuan eta bagoaz aurrera. Zer eta gure asteko zozketaren inguruan aritzera. Begietan ikusi dategia, berriz diltzatuta hemen erdia, baina hori etzen gure zauria, enaiz hau esateko gai. Kanpoan deno gure zai, mila bidere esan. Entzuleok atzo esan genizuen eta dagoeneko batzuk hasi zarete gure sareetan, zozketan parte hartzen. Batzuk ez, askotxo izan zarete. Esan ezinen kontzertua izango da ostiral honetan Tolosako Topik aretoan, ez Leidorren, Topiken, baten bat despistetuta egon dela aitortu diguzuelako. Eta guk bizarrera dauzkagu kontzertu hortarako, esan ezinen hormetan idazten, biraren nolabait, heldutasunean dagoeneko kilometro batzuk eginda, bide bat eginda, aitzakiari jartzeko aukerarik ez dugu, esango dut. Eta gainera bidelagun oso bereziek inguratuta, atzo Janire Arantzabek baimena eman zigun Goiuri, sekretutxoren bat kontatzeko. Ziur zaude? Bai. Hasi behar dugun hemen kontatzen gauzak eta gero Janire Asarretu egingo den, eta nik inoiz ez dut ikusi Janire Asarre eta ez dut ikusi nahi. Nik ere ez dut. Nik Asarre ikusi dut. Zurekin? Ez duk, ez nerekin ez. Asarretzea ondo dago noiz. Bai. Nerekin nenuke esango. Orduan kontatu... Inoiz pixka etorrela... Ez dut, asko Asarretu ganik ez. Orduan kontatu. Bere baimena balin badaukagu? Venga, daukagu. Nolabait esateko, N bat errepidean, gure laborategitik Donostiara 3 geldileku. Zer. Bai, 3 geltoki. 3 geltoki? Geldileku barkatuko dite. Geltoki Tolosatik Donostira. Bai, eta Tolosa eta Donosti dira abia puntu eta helmuga. Erdian geltoki bat. Baina geltokia zari zara, autobus geltokiaz? Geltoki bakoitzean artista gonbidatu bat. Tolosa, Donostia eta bidean dagoen beste herri batetik. Bidean herri asko daude. Hortxe dago koska. Baina, nolabait esateko herri horren ordezkaritza badaukagu gormaian. Bueno, zalantza daukat. Ui. Usango nuke. Hemen kontua da, Bilabona edo Zizurkilki. Hori da, horrentxe ez dakit non bizi deneta. Badatorrela norbait. Bueno, baldin eta egun hauetan gertaliteken erditze batek ez badu azken orduan
haren presentzia. Berak ez du erdituko, pista guztiak ematen hasi du, baina bere bikotekideak bai, eta noski, bera erditze horretan egongo da eta ez gurekin kantatzen. Eneko, pistaren bat gehiago behar duzu? Asko zerresagoa. Xabiarritak badaki, ez? Ha? Vale. Erresagoa da Tolosakoa edo Donostiakoa? Ez, esan barora, erresagoa litzakela bera balitz aurdun dagoen pertsona, eta orduan, ez, aurdun dauden Badakitzen ez den. dira inbeste, eta orduan, baina, bale, ez dira. Ez, gustatzen zaite agian nahikoa horrela pista horiekin, ez dugu dena kontatu behar. Ados. Akaso, entzule batzuk bizitzan entzun eta ikusi ez duten instrumentu bat ikusiko dute holtzan. Wow. Hori ere esan dezaket. Vale. Eta, Orduan badakit. horren badakizu, falta zaizu hirugarrena orduan jakiteko. Baina ez da pertsona, osea, Bera, ez, instrumentu arraroa daramana, da eta... geltoki bat. Tolosa, Donostia edo Biderdikoa, hor nunbait, dago Ai, instrumentu berezi bat. Ai, bagarraio publikoa. Eta gerora, beste bi geltokietan, beste Oiuri asko pentsatu behar dugu. Parte Jende hartzaile. gehiago, bai. Bale. Eta, txoin, hirugarren parte hartzailearen pista esan duzu? Ez. Hirugarren parte hartzailearen pista hortzegoen implizito. Vale. Entzuten ari ginen eta. Ados. Entzuleok, zer esango dizuegu, lehiaketan parte hartzeko gure Instagramen erantzun behar duzuela. Nola da galdera, Goiuri? Galdera da, nola izena duen Janireren, esan ezinen azkeneko diskoak, eta muganekin egin genuen bezala hiru aukera jarri ditugu, eta aukera bakarra da zuzena. Eta aukerak dira. Zaurietan idazten, hormetan idazten, edo hormetan margotzen. Ados. Orduan, guk askotan aipatu dugu disko honen izena, beraz, gure entzulek badakite nola izena duen diskoak, baina, ondo erantzun beharko dute, zuzen erantzun beharko dute, momentuz, 188ak ondo erantzun duela. Euneko? 88. Bat ni nintzen pixkat troll beste bat erantzuten. Bale. Bueno, Baina ni naiz euneko 12 hori. 100, begira, Goiuri, galdera bat, gu parte hartu dezakegu zozketan? zuek parte hartu dezakezue, gero, prestatzen dugunean, zozketarako papertxak eta prestatzen ditugunean, zuen izan egingo dut. Orduan, ezin dugu parte hartu. Ez, nahi baduzu parte Oi. hartu, baina gero, zure izena zaborretara joango da. Bueno, Bide batez, Pablo Zurutuzak mugan taleko Pablo Zurutuzak idatzi zigun, esateko. Kontua da, beraien zozketa egin genuenean, mugan kontzertuko zozketa egin genuenean, galdera bera egin genuela, muganen diskoaren izena, eta hiru aukera, eta bakarra zen zuzena, eta aukera, gaizki zegoen aukeren artean jarri genuen, bizitza kafea da. Gaizki dago ez du horrela izena muganen diskoak. Baina, esan ezinen diskoarekin ere, pentsatu nuen agian kafearekin txistaren bat egin beharko dugu, ez genuen egin, eta Pablok idatzi dugu, hormetan kafearekin margotzen, kafearekin idazten, eta kafezko horma bat. Nik ezin dut beraz ez dut bozkatuko, baina hortxe doaz nire ekarpenak. Badakizu norbai egongo den kontzertu horretan? Bai, Tolosatik Donostira bidean, geltoki bat. Asko zerrexagoa eta gainera entzuten aritu balin bada, dagoneko badaki hiru kolaborazio bereziak nor diren, baina den ez dugu esango. Ze Iraia Kanbra ostiralean topiken egotekoa da. Bai, hori da. Kaixo. Kaixo eta Iker Gurrutxagak parte hartu ezake lehiaketan nahi balin badu. Eta zergatik ez zuzenekoan. Ai, bala, letxe. Etorri nahi aldezu kantatzea. Kantatu? Kantatzea bai. Nik backing vocals batzuk edo gitarra Gero batzuk egingo ditu batzetik. eta edo gitarrarekin zera nota irekiak emateko aina asmateko nuke. Bueno, izu, Ez hartu hitzik, ez bada, nik gero egin egiten dudalako, ez dakit. Nik bakarrik entzun dut instrumentua Tolosa eta Donostiko geltoki batean hori bakarrik entzun dut, ez Bai, gehiago entzun. kontesturik ez du garrapatu. Ez dakigu instrumentu hori badagoen fizikoki toki horretan. Esan duguna da, instrumentu bat, esan ezinen ostrilego kontzertuan instrumentu bat, entzulegoak ziurrenik, entzulegoaren zati batek ez duela inoiz ikusi eta entzun zuzenean. Eta, hiru kolaborazio ditugula, Donostia, Tolosa eta Donostiarik Tolosara bidekoak. Bat Iraiari oso gertu geratzen zaiona gainera. Bai, bat badakit nik. Vale, eta esan dugu, ere, pertsona horrek, ume bat espero duela aurrengo egune. Ez da, badakin nordean. Vale, gero instrumentu berezia dago, eta gero dago Donostiako beste norbait. Bueno,
esan ezinen disko horretan, hormetan margotzen deritzon disko horretan, egon daitekeena. Bueno, hori dira pistak. Guk erronka badaukagu, zuentzat. Ez zuk. Niri sartu. Egunen batean, horrekoan deskubrutu genuen Mas Proren baitan, Bai. deskubrutu genuen Super Trivial existitzen dela kanal bat. Bai? Eta ez da Super Quiz, umeek jokatzen dutena. Ez ditu 3 erantzun posible. Hau da, berrogei galdera. Berrogei galdera eta asmatu egin behar. Eta erronka da gu zuen kontra. Ados, usatzen zait. Hemen lehiakortasunaren erregeak eta erreginak garbi dago Iker eta Goiuri direla. Iraia Kambra eta biok goazela, aruntza, joan beharrean. Zeneko, joango ba. Obligatuta, baina, bueno. No, nire irabaztea joango naiz, Nahi dut. Baina, 3 kontra 2, orduan guk ere baten bat hartu. 3 bat? Hombre, garate. Bueno, bestela. Garate izango zen oso lehiakorra, baina ez dakit da lehiakorra izateak gero emango ligukena abantaila. Bide batez, Gurrutxaga aitortu digu inoiz antenan hau, azkeneko Frantziako turrean nik apostu edo galera bat izan nuen garate eta zurekiko, eta horion arbua, bisigua, ze jan behar dugun, baina garaia ere pasatzen hasiko zaigu ez, bisiguaren garaia hause da, Iker, ona orain? Orain, ja, bukatzen, baina, bueno, berdin du, bilatuko du. Niri berdin dit zer den. Kontua da, irabazi dugula, eta gainera berritu beharko dela apustu hori ez. Hori da, eta turra aurretik egin beharko dugula bintzat. Bai. Bona, kaso turrean, solaski detor zaitezkete behin, eta hori joan behar hemen Tolosan jarriko dut bisigua, ojo. Bueno, ez dago problemik. Ez da txarra. Mira, baina Mas Proren inguran hitz egitera etorri gara gaur, eta hemen Gurrutxaga Kambra eta elkartzen balin bagara, az gaitezke zalapartaka edozein gairen inguruan, baina lenguan aitortu genien edo zin egin genien, hobeto esan da gure entzulei, Mas Proren inguruan alako osnarketa espaziotxo bat hartuko genuela, denbora ikarrari mordua ez dugu, baina baina genuen pixkat amaitu osteko osnarketa bat, justu harrapatu genizuen 2. jardunaldia asteke zegoen hortan. Bueno, ze ondorio, ze valorazio, ze osnarketa, zer utzi dizue, ze hau zapore utzi dizuen, olabait Mas Pro horrek Iker eta Iraia. Nik esango dut, nik pozik geratu naizela Iraiak begiak gehiago zabaldu dituela iruditu zaidalako industriaren aurrean. Pixka bat gehiago. Bai, gainera uste dut, 2. kafean esan nuela, niri juntzitzaizkiala gogo guztiak musikari izateko. Hori ere badauka. Azkenean, nik uste dut atera dudan izenburua Mas Protik eta hitzaldian bertan esan nuena izan zela oso argi geratu zait musikaren industrian negozio huts bat dela eta dena poltsikoak eta karterak mugitzen duela. Hori izango nuke horrela izenburu bezala eta uste dut nahiko zaplastiko izan zela hortaz konturatzea. Azkenean, beti esaten dugu ez, musika idealizatzen da, musikari izatearen ogibide hori idealizatzen da, eta idealizazio hori joan zitzaidan bapatean. Terrenoa prestatzen joan ginen, Ni denbora dara bat Iraiari gauzak esaten. Bai. Bueno, hemen aburrela, alakoak horrela izan dezake, honek horrela pentsa dezake, eta berak beti esatizia, baizera, lenguan. Nik uste dut bat baino gehiago, kontu zela, bai, horrela da. Ni pixka bat hildo horretatik baita ere. Gero, galdera luzatuko dizuet zuei. Eta asko gustatu zitzaialako estenaren kontuan ibili zen momentua. Nik Asensioren iritzea jakin nahi dut. Bai. Begira. Gari zarete pentsatzen, lokatzaz Asensio hemen izketan nahi dugu, ez da? Ez. Eta nik baita Goiurik ere, ze Goiuri gaur egun bestaldean ere badago, programatzailea izatearen aldean ere badago. Industriaren alde ilunean dago. Bai, esaten zen, udalek promotora bezala funtzionatzen dutela askotan, eta horrek ez duela horrela behar, hori tokatzen zaizu zuri entzutea, Goiuri, tokatzen zaizu, eta ni gainero oso kritikoan ez horrekin udalekin, hortaz, tokatzen zaizu. Ez, hemen kontua da, euskal eszena bakarra da, edo anitza da. Galdera ona da, eta nik honen inguruan inoiz osnartu eta iritzi eman dut, uste dut dauzkagula oraintxe Euskal Herrian 3 eszena. Eta bai, ze Euskal eszena definitzen dugunean nere ustez, eta Euskal zinea definitzen dugunean bezalaxe, eta zinemaldian urtero daukagu nolabait
Euskal Herrian egiten den industria eta Euskal zinemaren arteko banaketa hori egin beharra eta banaketa hori hizkuntzatik egiten dugu, nire ustez Euskal Herrian baditugu 3 estena. Alegia, La Oreja de Van Gogh Euskal Herriko musikaren estena izan bada, eta bide horretatik, Leire Martinez ere izango litzateke, eta beste hainbat proiektu gazteleraz aritzen direnak, bi hauek aipatu ditut, baina asko dira, askoz giro euskaldunagoetatik ere gazteleraz aritzen direnak, eta bar, egongo litzateke nerezako espazio misto bat, ez duena, esango nuke, parametro berean, edo berberetan lehiatzen, eta izango zen oso espazio elebidunean abestuta, badirenak bi esparruetan, euskal militantzian batzutan, eta era berean, Espainiar edo Frantziar estatuaren hizkuntzan abesten beste espazioetan daudenak. Eta gero ongo litzake euskal estenan, niretzat euskaraz abesten duen estena, edo behintzat erabat modu nabarmenenean euskaraz abesten duen estenak. Ez dut ola jaintzi arte euskal estenatik aterako 4 esaldi gazteleraz kokatzen dituelako estetikoki bere letra batzutan. Baina badatozkit burura oso agerikoak diren Izaro edo Idoia Surmendi bezalako artistak, beste merkatuekin beste modu batera konektatzen dutenak, edo badatozkit burura, erabat gazteleraz abesten duten artistak ere ez. Eta uste dut hor, 3 estanataz hitz egin behar dugula, eta sortu dela azken urteetan terreno hibrido bat, gazteleraz abestuta oso euskaldun sentitu daitezkeen eta oso gure sentitzen ditugun artistak badaudelako, eta duela 20 urte hau etzen gertatzen. Mikel Erentzun beti izan zen beste aldekoa. Orain euskeraz abestu gabe, gure aldeko sentitzen ditugu, edo sentitzen dituzte batzuk, artista batzuk. Eta hor sortzen zaigu nortasun dantza xelebre samar bat. Bueno, gu hortik baino gauza gehiago ere baziren. Nik hor estena berri bat planteatuko dizut, eta atzo justu bizikletan ibiltzen gindu zela, anaiak esan zidana. Ez dut esango zen musikarik, Donostiarra, euskaraz abesten du, euskalduna da, euskaraz sortzen dute, baina esaten zuen, baina gure talde dinamika ez da euskaraz, gazteleraz da. Hortaz, gu euskal estenan kokatu behar da, euskarazko estenan kokatu behar da, nik nire zalantzak ditut, esate zuela artista horrek. Hau da, euskaraz sortzen dutela azkeneko emaitza, baina funtzionamentua eta dinamika ez dela euskaraz, eta horrek ere gero egia da eragina izaten duela. Bueno, guk beste gauzetan atomizazio gehiago ikusten genuen akaso gu biok. Interesgarria da aipatzen duzun hori, nik inoiz hau hausnartu dut, ez? Gaur bertan Gotzon Barandiaranek helarazi digu, uste dut zuei ere bai, proiektu interesgarri bat, saiatuko gara heltzen berri txarraken alako hiztegi bat, eta berri txarrak bada gure musikagintzako, ez dakit, eredu eta ikuspegi historikoan mugarri eri izan den talde bat, baina zeinak urte askotan bere barne funtzionamendu guztia espainolez izan duen. Eta horrek eramango gintuzke, hausnarketa horretara, berritxarrak euskal estenatik kanpo kokatu behar genuke. Ez dakit, nik gaurkoz, baino hau eztabaidatzen jarraitzeko presnago eta akaso ados egoteko punturen batean, produktuaren emaitzari edo erreparatuko nioke, iruditzen zaidalako horrek sortzen dituela imaginarioak. Eta imaginario elebidunaren normalizazioak ere baduelako soziolinguistikan eragin erabateko bat. Hor atzean, zer gertatzen den, uste dut, konsumitzaile finalak ez dakiela. Naiz eta ulertzen dudan, hausnarketa horrek baduela bere garrantzia eta bere pixua. Nik, ez dakit zerbait esan edo zuen hortik beste biek, bestela beste gai bat aterako dut, Ez, jarraitu. Orain... Ni naizen industriako gaizki horietakoa, eta gainera lokatzera botako zaitut orain. Bota. Publikoa da Tolosako festen kartela, ze kontzertu dauden. Ez, oraindik ez. Hortaz libratu egingo zara. Oraindik ez, baina botako dituzke gu bion artean, edo ez dakit inigok badakizkian, zentzuk diren. Batzuk bai baten bate igual jakingo dut. Baina ez da gogoratzen egia esan... Nik uste dut, Iraia eta bion artean 10 izen bota ezkero, bat baino gehiago asmatu egingo genukela zen dagoen festetan. Bota eta denetatik erdiak baiestatu behar ditugu jurik. Iazko kartela ez dakindik. Nik batzuk buruan ditut, baina gero jakinda Tolosan zintzuk egon diren, berriz ez dira egongo. Ez, mirua iaz egontzela esango nuke. Ukarazpa naiz, edo duela bi urte. Mirua ez da egongo.
Ez da Espa. Duela gutxe egon Bilaunan zelako. egon zen aurrek urtean. Orduan ezin du herriko lindantean egon. Baina, guazen izenakola begiratzera. Begira, ez dakit zergatik, eren egun edo zeatik ez eroriko dela iruditzen zait. Lehenago ikusten dut zeatik ez eren egun baino. Ostras, igual bingo badago hemen. Zeatik ez da Tolosan izango? Seguro. Esan dezu erdiak aibatu Vale, baletu ados. dala? Nik ez dakit zergatik usaintzen dudan, ez zabiltzatela oso urruti. Ez, Baina jarraitu esango nuke, da. ondo ari dala Jarraitu, iraia, ez. zeatik ez gehiago eren egun baino esaten duen horretan. Baina ez dakit oso ondo zergatik daukadan hau buruan, Vale, segi. Ez dakit, hola etorri zaizkidanak. Karo, ez dakit dalako zenbat. Papeleta handiak ditu Janus Lesterrek, baina inauteritan egonda orduan ez. Hori da, Bi hemen Gorkak esan du, Bengo eta Neomak. Bengo egon zen ere ez, duela... Hori da, Neomak ezpada egon, ni sartzen dut kinielan. Sartzen dut. Turu. Eta, Sune egon da? Sune inauteritan egon zen pasaden urtean. Inauteritan, bez? Horregatik. Mugan taldea aipatzen dute hemen. Mugan egon da duela gutxi, ez da? Horregatik. Ez mugan. Izen asko erizarete botatzen eta estresatzen ari naiz. Vale. Ez, baina. Zein da zuen apostua? Ez, kontua da... Olaien ziarte ere... Baina egon zen, ez dakit ez. Bueno, kontua da, hemen apuste baino gehiago da, konturatzen ari zara ari garela izen batzuk esaten. Eta hortik zet horrela kontua. Izen berak ikusten ditugula pila bat tokitan. Badakizu ezer, ez duzuela asmatu. Ez errez. Bakarra asmatu duzu. Bueno, ez da, esan dute, nik 10-etik 2 edo esan dute, uste dut 8 edo bota ditugula, horrengo bagenituen 2 bala. Baina ez pixkat hori zela sentsazioa, eta iraiak are gehiago kartelak ikertzen ibiltzen dela azken aldian. Bai, urzut, gainera justo... Eta partekatua zenan, Bai. Iritzi hau. Eta astelenean Muganekoekin ere komentatu genuen, Josebarekin komentatu genuen, karteletan azken aldian beti izen berak ikusten ditugula, batez ere kartelburu moduan, eta gero, gertatzen zaigu da, bela jaialdi batzuk ikusten ditugula, adiez guk askotan komentatzen dugu ez, ostras, jaialdi honetan, talde hau da jaialdi honen definizioa, eta gero, seguruenik jaialdietako programatzaileek eluketela sartuko inondik inorare ez daukatelako izen hori edo karterara begira ez dietelako emango diru hori. Eta gero, nik adibidez bai komentatu nuen programatzaileekin bai botanien galdera, gizon eta emakumeen arteko aldea jaialdi edo herrietako festetako karteletan. Azken kartelak ikusi ditugunean eta hemen analizatu ditugunean nik beti esan dut, emakume oso gutxi, sekulako aldea dago, eta gainera gero entzun behar dituzu komentarioak, 30 taldetik 10 emakumeak dira. Ja, hori zuri asko iruditzen bazaizu, ez dakit igual arazo hor dago, ez da? Bai, nik uste dut hor udalek lan gehiago egiten dute. Bai. Parekidetasunaren bidean, eta horrek ekartzen duela bestalde baita ere. Esan duzunak, parekidetasuna bai, baina izenak izan behar du, ez? Eta erakarpen indar horregatik, eta... Bada horrek azail bat, bai. Baina... Hori, eta horregatik... Hor beste kontu bat esango nuke, eta da, zuek aipatu duzuen izen antzekotasun horretan, edo izen berberak askotan egote horretan, eta da, eta hemen arrazoi asko daude, ez dut soilik kritika egingo udaletxe programazio politikei, baina duela urte batzuk programatzaileek programatu egiten zuten, eta laguntza eskatzen zuten. Gero eta gehiago programatzen duten management enpresek. Gero eta pisu gehiago daukate euren kartera saltzerakoan, eta ez dut esatena udaletxe denetan egiten denik, badaude irizpide gehiago, eta nolabait erabaki gaitasun gehiago izan nahi dutenak, baina uste dut oraintxe eta udaletxe askotan entzuten gaituzte, bigarren kafea eta naiz irratia udaletxe askotan entzuten dute, kultur teknikariak hor daude xerita, kultur zinegotziak eta beste bate udalangile, eta esango diet zerbait, eta esango dute buruarekin. Bai, zenbatetan gertatu zaizue talde bat ekarri nahi, eta management enpresak horren parean beste bizpairu iaia impuesto revoluzionariaren moduan sartu nahi izatea. Hori argi eta garbi gertatzen da. Hori da, buruarekin horrela egiten ari zareten keinu hori da bilatzen duena. Hori saiestu behar dugula, ze pixka bat euskal estenan eta orokorrean seguraski Euskal Herritik kanpo ere gertatuko da, ez nik hau gehiago ezagutzen dudalako. Badago, komatxo artean jarri, inor gehiegi ez samintzeko, baino mafia puntu bat. Badagoen kartel bat, kartelak dira. Bai, kartelek erabakitzen dituzte. Eta horren aurka uste dut egin behar dugula. Ze horren parean, indar
horren parean gertatzen da, eta berriro, udal programatzaile, teknikari eta bestelakoak entzuten ari diren horretan, gertatzen da beste gauza bat, ere, buruarekin baiezkoa egingo duzuena, eta da inflazioa. Da katxeen inflazioa. Eta askotan, udalak dira ordaindu behar dutenak, beste inork ordaintzen ez duena, eta beste inon ordaintzen ez dena. Eta nik ez dut esaten, udal batek gauzak merke egin behar dituenik, edo regateatu behar duenik, baina uste dut gure ardura dela, estenaren sortzaile alde horretan gauden hoiei, aurrekontuak kudeatzea, espekulaziorik gabe, inflaziorik gabe, eta arduraz. Eta hori, uste dut ez dela egiten ari. Sentsazioa daukat hau, denok ikusten dugula, baita artistok ere askotan, eske managerrak esan du, gira honetan, 3.000 euro gora. Bueno, igual artistoi dagokigo esatea aizu ez, hau ez da zuzena ez. Ze horrek sortzen du, batetik diru publikoaren erabilera zalantzagarri bat, eta bestetik, hainbat talde, ekuaziotik kanpo geratzea, udalen programazio gaitasuna ere, mugatua delako, aurrekontuak azkenean mugatuak direlako. Hau ez da, udaletxeak ez dira lezik du solel. Gauzak muga badaukate, arduraz kudeatu behar dira aurrekontuak, eta duela gutxi, aurrekontu baten inguruan, galdezka deitu zidan udal teknikari batek da. Ondo iruditu zitzaidan, haizu, hau ze iritzi, nola ikusten duzu, ez dut oso ondo ulertzen, eta bueno, uste dut hori ere egin behar dutela, industrian bestaldean gauden jendearekin da kontrastatu gauzak, eta beraz, bueno, hortxen ere hausnarketa amaitzen. Baina hori bai, eta gero bestea, herritarren arduratik, ze hori da beste gauzatako bat, asko da esaten da, 4 urtean bozka eman eta kitxo, ez, horrekin egin dela gero kexatzeko eskubidea duzula. Zenbat herritarrek bidaltzen du bere kultura sailera proposamenen bat? Naiz eta ezin joan festa batzordera edo dena delakora. Gero azken erabaki askotan festa batzordak izango du, eta azken erabakian noski, politikariak izaten dute, teknikariak ere ez dutelako. Hori horrela izaten da. Baina... begira, Iker, gu 20.000 biztanleko herri batean bizi gara, eta kontzertuen proposamena egiteko herriko festen San Juanen antolaketarako bilera irikira 2 pertsona etorri ziren. Hori. Eta zenbat email jasotzen dituzten. Gauza, bilerara kaso ezin duzu joan, A2, eta emailak? Ez, 0. Hori da kezkagar, benetan kezkagarria da, zati hori. Ez? Eta gero hor, karo, inigok esan duena, hor ez badago feedbackik, zuek bilatuko dizu tresnak, zerbait kontraste egiteko, eta hori guztia, baina, zuek ere... Feedbacka iristen da ondoren. Bai. Eta argitaratzen duzu kartela eta programa, eta orduan esango dizute, jendeak esango du, hauek ez ditu inork entzuten, ze hori ere, jende asko esaten du. Zuk ez baduzu entzuten, zure sentsazioa da, ez zula inork entzuten. Jendeak uste du ez dena guzti ezagutzen duela. Hori da. Hori. Bai, eta gero sartzen zara, ez dakit ez, gertatu zitzaigun, begira ezaguna dela Janus Lester, baina gertatu zitzaigun inauterietan Janus Lesterrekin, Janus Lester iragarri, eta jendeak esatea, baina hori zein da ez du inork ezagutzen, ez? Eta gero sartzen zara... Eta kantatu, eta jazta. Bai. Hori da. Alari hor badago kontu bat, esaterako, ari gara Tolosako udalaz, ni Tolosarra naizelako, eta Goiuri udal zinegotzia delako. Tolosako udalean egin dira kontzertuen inguruko herri galdeketak, eta jendeak bozka emateko aukera izan du. Janusena esaterako, herri bozkaketa baten bidez iritsi zen, gainera esango nuke indabe taldea zegoela ekuazio horretan, Indabezan proposamenetako bat. Zutagar bat zegoen uste dut? Zutagar proposamenetako Pentsa, oso bestelako proiektuak ziren? Eta orain ez dut gogoan, zein gehiago ziren, Baina... Ziren 4-5 talde, eta, eta jendea pixkanaka ari da gehiago parte hartzen. Eta hor ere badago beste meloi bat, demokrazia parte hartzaile aldarrikatzen dugu, baina gero erabaki estrategiko xamarretan aukera auki eta askotan oso gutxi hartzen dugula parte. Bai, guztiz. Musikatik urrunduko ginateke, baina... Baina bada industriaren ekuazio horretan nik uste zati garrantzitsu bat, herritarren ardura eta aztu egiten zaigula. Bai, nik gainera hitzaldean aipatu nuen, iruditzen zaidala gaur egungo herritarra edo publikoa badila aktiboa, baina ez parte hartzailea, eta horrek min asko egiten diola industriari. Eta gero dago gauza bat, uste dut ez duzuela aipatu, baina katxetaz eta ari zinatenean, gero nik ere ulertzen dut, edo ezagite egokitzen zaidan ulertzea, edo behintzat nik ikuspuntu hortatik ikusten dut, talde batek gero joali izateko
ez dakit nongo gaztetxeetan edo ez dakit minbiziaren kontrako egunaren festan parte hartu alizateko gero jotzen duenean San Ferminetan ondo kobratu behar du. Bai. Biziraun egin behar du. Hoi da, biziraun egin behar da, eta nik ulertzen dut, hori ez, talde batek jo dezakela autismoaren eguneko auzoko festan, aurretik udalak patu balin badio inauterietan jotzeko, estakitzen bat mila. Bai. Baina ez da gero kontutan hartu behar da gaur egun berrobi ez dela Tolosa. Hori da. Hori da azten den gauzatako bat. Hori da, eta baino hori botata, Real Sociedad de Futbol ez da Tolosa ez da ere, eta gero Real Sociedad ez du ordaintzen oso ondo. Bai, eta hau aipatu genuen, baina entzuleak okatzeko, Sevillako fanzonean, hainbat euskal talde, gaur minutu hauetan aipatu ditugunen horietako batzuk, bokadilloaren truke nola baititze egiteko, oso autobusean eta etxe bat, pixu bat elkarbanatuz eta alako modutan jotzen aritu ziren ez, eta hemen hainbat euskal artista izen ondikoak ere entzun ditut pribatuki, aserre xamar, uste dut denok ados gauden zerbait esaten eta da, futbolak ezin duela izan militantzia espazioa. Eta Gipuzkoako enpresa fakturatzaileenak ezin duela izan militantzia espaziorako leku bat. Eta batez ere hor zilegitasuna nahiko dantzan jartzen dela, gero hori, Berastegiko udalari edo Aizarnako udalari eskatzen dizkiogunean 20.000 euro kontzertu bat eskaintzeko Sevillan 600 euroren truke Realaren festan jotzen aritu bazara. Hor sortzen dela espazio lizun xamar bat, ez? Eta kontu ondio bar dugula honekin guztiarekin. Bai, eta hor kartelak zer esaten duen jakin nahiko nukenik. Hau da, kartelak esango zion zidur askor, baina nola etzara joango horrek aukera bat emango dizu. Ez? Baina batzutan aukera duinak izan behar du, ez? Eta hori da aztuntzen zaiguna. Bai, bero entzuleak zenbat baloratzen duen hori da, izten aritze hori ez, dena oso azkara azten zaigu, eta gure artiston jarrerak ere, disimulatzen ditugu, eta deno dauzkagu kontraesanak esaldi horrenpean, guk eronek, agertio zabala ere sortzen da, eta tira, hortxe, guk eronek, bai, zalantzarik gabe. Horregatik. Iker, Iraia, ez dakit beste gairen bat edo aipatzeko geratu zaigun, beste hausnarketarik edo plazaratu nahi ote duzuen, Mas Pro topaketa honek, utzi zituenetatik edo. Nik igual, da hor begira, estena bat edo ez horretan, estena bakarra zela esan zuen lanak, beste gauza bat esan zuen berean, eta haren esaldi horrekin geratu nintzen. Nola dago Euskal musikaren osasuna begiratu aretoari. Zema ginen 5. Bai, 6. Eztabaida serio bat, ertz desberdinetako parte hartzaileekin, euskal musikaren osasunaren inguruan hitz egiteko. Eta 6 pertsona. Eta 6 pertsona. Eta hori da esaten duena, begira. Eta ez zauden ez bulegotakoak, uste dut gehienak denak, nahiko, komunikabidetakoa ni, baina beste gainerakoak nahiko anonimo eta musika bulegoko jendea. Ez zegoela benetan horren inguruan ekarpenik egin zezakenik, edo da feedback hori, edo, kezka horiek jasoko zituenik ez zegoela. Berriz ere, berdinagatik, horret zegoelako dirurik mugitzen. Bai, hortan dago, ez dena, uste dut, menuke berriro, ez dakit, lokaztu nahi, baina uste dut, baina zigarela, estenaren arazo nagusietako bat, dela diruaren kudeaketa eta ze eredu monetarioetan dagoen murgilduta estena. Eta oraintxe jarri duzu adibide son bat, dirurik mugitzen ezten eztabaida horretan, ez dagoela estenako edo programazioko edo enpresetako edo karteletako inorez. Nahiko adierazgarria iruditzen zait. Bai. Turbokapitalismoa. Ja, ez da ultra, ja, turbo. Azkarrago du, ez? Baina, hori da, eta horrei nola eman buelta, teorian gainera, ez? Komunitate txiki, zergatik ez orokorrean ezkertiar, soziologikoki horrela gara, ez? Euskaldunak eta ezkertiarrak soziologikoki. Eta estenan dagoen zati askok ere bat egiten duela balioiekin esan, baina gero,
diruak agintzen du. Bai, atzo aipatu nuen, azken aldian asko entzuten dugula makroak justifikatzeko, edo aurrekontu oso handia justifikatzeko, soldata duinen beste esaldi mantriko hori. Eta, zoritxarrez, gure zena txiki honetan dena jakiten da. Eta badakigu, zer gertatzen den. Berriz ere lizunkeria usain hartzen ditenak esaten duzunean, milioika euro hobe justifikatzen dira soldata duinetan. Herri txiki bagara, badakigu zer gertatzen ari den hemen. Eta kanpora gaudenok, zu baino kanporako gaudenok, jakiten baldin baditugu, teknikari munduan eta sartu gozaudenak ez, soinuztapenean, argiztapenean ibiltzen zareten on artean, are gehiago jakiten dira gauzak. Bai. Eta artista perifetiko asko dago, jaialdi handietan, eta denak ez dira erabate kontuan hartzen, eta hori ere esan beharra dago, bia indiokarrak esan duren, eske zenbat arazoi daukazute, bueno, ez da gira inbeste daukagun, baina, gauza batzuk nahiko eztabaida ezin gertatzen dira, gero denak ditu... Publikore zirelako eramaten, publikore zirelako eramaten, eta hemen aspalditik abiltza, industriaren inguruko... Bakizu atzo zerrenda bat egin nuela. Begira, ja zerrendatzen hasi da. Aspalditik nahi dugu egin horrelako mainguru bat, serio, baina ez dakiguna da nor ausartuko den parte hartzera. Ez dakiguna nor ausartuko den parte hartzera. Badakigu nor ze estratotatik bera errezea izango den, badakigu estrato batetik gora, baina nor den aurpegia eman nahi duena justifikatzeko zaila egingo zaion horri, edo onartzeko, haizu dauda niren kongruentziak, eta hau da dagoena, baina, hor badago, eta, iraiak aurreratu du, zerrenda egiten ari da. Ados, zerrenda horren emaitza inoiz Leister, emaitza ez, zerrenda hortatik gerora, baiezkoan denak entzuteko aukerarik baute dukagun. Iker Gurutxaga Iraia Kanbara aurrera egin behar dugu, gaur goizean Itzel Bela dantzariarekin egin dugun entrevista bat entzungo dugu, eta Gartxotun Sain Letona biharko utziko dugu, baina grabazio hori beharko dugu, Iban Martin eta Maite Ruiz erentzun musikariekin soinu frogetan murgiltzeko. Bide batez oso itxura ona dauka, eurek biko formatuan dakarten horrek, beraz erantzuteko aukerarik baute duzen. Oso ondo, mila esker. Zaindu asko bikote, eskerrik asko zuei. Entzuleok eta gu bagoaz aurrera esan da bezala, Itzel Belarekin eta Noa Gaztainago Jarbiderekin urrengo minutuetan aritzera. Keep calm and bigarren kafea. Batzuetan, arteak distantziak laburtzeko gaitasuna duela esaten da. Eta gaur horren adibide den proiektu bati buruz hitz egingo dugu. Barzak dantza garaikideko proposamena da, baina baita Euskadiko eta Marokoko gazteak elkartzen dituen topagune artistikoa ere. Proiektu Larrua konpainia Gasteiztarrak eta Rabateko Datitrou egitasmoak elkarlanean sortu duten pieza. Eta bertan, 6 dantzarik hartzen dute parte. 3 Euskal Herritarrek eta 3 Marokoarrek. Eta gaur gurekin dugu proiektu honetan parte hartzen duen dantzari bat. Itzel Bela. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera Itzel. Aixo, eguerdion. Itzel, ni pixkat azalduet ez, proiektua nondik sortua eta hola, baina zuko kokatzeko pixkat entzulei, konta iguzu pixkat Bartzak nondik sortzea, zu nola iritsi zinean proiektu honetan parte hartzea? Dena hasi izan, nik proiektu Larruako direktorek zautzen ditun, oain dara urte batzutatikan, behaien gandik klase batzuk jaso nitula, eta 3 urte berandugo proiektu honetan pentsatu zuten, eta nekin kontaktatu zuten, ni dantzaritako bat izateko, eta hola izan zen.
noski olako proiektu batek denbora luzea behau, ensaio luzeek, eta lana eskaini hartzaio, eta gaina hainbat zati ezberdinetan dago osatuta esate hau ez bakarrik koreografia ez ikustean hoi. Guk ondo ulertzeko, nondik hasi zinaten proiektu hau sortzen, nola izan sortzen? Bueno, esan dezuen bezala da, Proiektu Larrua konpainia eta Marrokoseko Dati Group elkarlanen beraiek Dati Drukek Marrokos aldetikan eta Proiektu Larruak Euskadi aldetikan bultzatu den proiektu bat. Orduan nahi zuten interkambio kultural moduko bat, eta orduan lehenengo 6 asteko lana izan da. Lehenengo 3 astek marrokiarrak honea etorri zian, onginen Gasteizen eta Errenteri tarten ensaiatzen, eta gero gain azken 3 aste hauetan Marrokosen egon geha Rabaten zehazki, eta listo. Hoiz izan da lan 6 asteko lana izan da. Bueno, sarreran pixkat aipatu etez, taldea sortu da hola, 3 neska euskaldunez eta 3 mutil marrokiarrez. Eta askotan esatea, igual dantza dela hizkuntza unibertsal bat, eta zuek hori bizizue azkenen lehen pertsonan, nolako izan da esperientzia hori, hau da, bi kulturan nasketa hau, eta nolako izan da dantza marrokiarrekin dantza proiektu hau elkar banatzea? Bueno, hasieran, claro, oso desberdinak ea, eta neska euskaldunak eba gure artean oso desberdinak ginen, bata bestean gandik, 3 leku desberdinetatik gatoz, eta formakutza desberdinetatik. Baina egia da, marrokiarrekin hasieran geneukala, bueno, hizkuntza aldetikan ja inglesez komunikatze ginen, eta gure ensaiok da dena inglesezian, baina inglesa ondo bakarrik batek zekin. Behaiek egin bat frantsesa asko zobeto dakite, baina, klaro, gu hiruak ez ginen oso ondo hitz egiten frantsesez. Orduan dena inglesez hitz genuen. Baina egia da, gure hizkuntza dela gorputzakin igual ensaiatzeko orduan ez dala, konturatu ez dala beste behar hizkuntza gero gorputza jarri behar balin bazuta. Nahiko erresa izan zen, nahiko ondo ulertu ginen 6ak hasieratikan, improvisazioteatikan, gero baita hizkuntza, dantza hizkuntza baita unibertsala dela, azkenen gorputzakin eta gehien bat gero entrenatuta balin bazade zure gorputzakin, aldituzu beste gorputz batzuk ulertu. Orduan, hizkuntza aldetik noizbait bai izan da arazon bat, baino ez da kiston arazoa izan, egia esan. Vale. Bueno, esatezu ezuek gorputzan bidez taula zatela batez ere. Nola izan, bueno, pixkat azaldu zuen, konexio hau denbora luze behar izan dizu zuen artean ulertzeko, nola junda harreman hau garatzen, ez dakit, hasiera batetik izan zen erresa? Barkatu itzel, orain bai, galderari erantzuna. Bale. Bai izan zen, hasieran egia da, hasieran pixkat beldurakin geni joan, nola elkartuko ginen denak, ez, azkenen 3 euskaldunak gehan eskak eta 3 marrokiarrak gizonezkoak zean. Orduan hasieran daukazu prejuizio bat bezala, zemozun goan, hain leku desberdinetatik gatoz, pentsatzezula, zemozun goan dena, ez. Baina egia da hasieratikan, lehenengo entxergutatikan, eskatze ziguenen improvisatzea edo zer, gorputzakin ondo ulertze ginala, dena erresa zan, egia da pixkanaka gerozta konfiantza gehiago hartze genuen, orduan gerozta ez dakit gauza gehiago proposatze zenitun, igual hasieran genden pixkat lotxatu go edola, baina egia esan oso erresa izan zala, eta berriz esate izuetena, gorputza aldetikan berdindu, kontuatu naiz berdindu lanungoa zean, gorputza moitzeakon, aldetela hobetu ulertu igual marrokiar batekin, nire ondon hemen Madrien nekin norbait dantzatzen da nakin baino. Bai, bueno, zuk aipatzen nahi zadala behin da berriz, askotan pentsatzea igual kultura nolabait, kultura ezberdinen artean distantzia bat daola, baina arteak askotan erakusteigu kontrakoa ez, eta Euskal Herriko eta Marokoko teistunguru artistiko hontan, zer aurkitu zuek komunen, bi kulturen arten? Bi kulturen arten, aukitza daukatena, dena komuna dela dantzari batek daukan gogoa sortzeko eta
eta mugimendu berrik bilatzeko eta kontaktu hortan jarraitzeko hoi denak daukagu gogoala. Eta baita komuna ikusiko non, pixkat situazioa oso zaila dela, eta beraik kexatze zian Marrokoseko situazioataz, eta bai beraien situazioa bai desberdina da, ze egia da ez daudela hainbeste oportunidade, baina gurea ez dago oso urruti, eta egia esan baita hemen oso zaila dela situazioa. Hortan baita arte aldetikan, hortan ulertzega, situazioa ez dela erreixa, lana ez dagoela asko, eta orduan lana daukaun o proiektu bat iteko aukera daukaunero, jarri bazula zure aldetikan dena. Adibidez, alderantzi, zein izango litzake gehien, desberdintasun nabarinak, nola baita? Desberdintasun nabarinak aldu izan teknikan aldetikan. Igual han ez dituztela inbeste aukera izan formakuntza, dantza kontemporaneoko teknika formakuntza urte batzuk eukitza, orduan egia da, beti daudela excepziok, baina egia da hemen aukera gehioki diala zure formakuntza dantzari ezela sortzeko, base eta zein izitzeiten, hola teknika base bat lortzeko, eta egia beraiek ez daukatela hainbesteko basea. Baina, klaro, gu igual hobekea teknika, baina gero igual improvisatzen jartzega eta beraiek beste gauza batzuk ematizkigu. Orduan, baita balantza hoi aurkit bilatu du proiektu hontan, baina nik desberdintasun handina hoi ikusiko nun. Teknika aldetikan ez daukatela inbesteko aukera formatzeko. Bai, zuen proiektua Barzak, esate hauko ez dala soilik ikuskizun bat, nolabaiteko topaketa bat da. Azkenen, alago esperientziak ez da soilik holtza gainen gehatzen. Zuri adibidez pertsonalki, ze aldatu izue zuei pertsonalki proiektu honek? Bai, guztiz. Osea, guri hasieratik esan zegoen. Egingo genula, pieza bat montatu eta gero estrenatu ingo genula, eta asteburu hontan dantzatu deurra baten, baina hoi gutxineko azala gehien bat bizitu den guztia, azkenen izan diala 3 aste oso intenso, gero dantzatikan kanpoa baita elkarbanatu inbar genula bizitza, batea etxe baten loin, eta orduan denak nahi, dantzatikan kanpoa, dantzan aldetikan ebai asko manditela, baina dantzatikan kanpoa pasada bat izan da, kontuatu nahi zenbat entzun behazun beste kulturatako jendeai, batzutan guain 3 aste hauek Marruekosen pasada bat izan dira, dantza aldetik ebai, jende gehi ezautu dugulako tala, baina gehien bat beste entorno baten eotea, ikustea gure lagun marrokiarrak beraien beste lagun marrokiarrekin, beraien familiakin, netzat izan da kulturalki ikastea entzuten, observatzen nola iteuen dena, eta netzat dantza bai, holtza gainean baita kiston emozio pila izan diala, baina gehien bat pertsonalki nahi pila bat beteit. Bueno, aipatzen aizean bezala, oantxe bertzate Marrokosen, 3 aste ontzatela hor, emanaldia eskaintzen. Imaginatzen nik bertan lehen aldiz orkesteak ere pixu berezia izan dula zuentzat. Rabaten estrenatzea simbolikoki zuentzat, garrantzitsua izan da, zer esan nahi zuen zuentzat lehen aldiz emanaldia hor eskaintzeak? Egia da hasieran beldurra geneukala, ze azkenen pieza hau montatu genuen kaleko pieza bat da. Ez dala berdina kalean dantzatzezunen, edo teatro batea jutezea, dituzu zure argik, daukazu jendea butakatan iserita, eta dena oso desberdina da. Eta egia da hasieran beldurra geneukala, nola izango zen Marrokosen kalen dantzatzea. Baina eukideu kistonako jida polita dantzatut. Dantzate genuen bitarten baita ikuste genuen publikoa kiston sartuta, ilusionauta azkenen ze behaiek egia esan ez daudela hainoituta ikustea. Gero baita 3 kanpotar ginen, orduan baita horrek baita beste emozio bat emate jo, 3 kanpotar eta 3 marrokiar, orduan mix oso polita sortu zen, eta hasieran bai geneukala beldurra, nola izango zen, beste kultura baten dantzatzea, ze normala da, igual mundu guztiak ez du igual rezibitzen, orduan beldurra geneukan rezibimentu hortaz, baina,
denak superpozik, gero gukin hitzeita etortze zian, ilusionatuta, eta nik uste baita gu horrea jun izanak igual piztu dula beraien artean eta hango jende gazteangan gogo bat asteko pixka dantzakin eta ikusteko pixkanaka igual zeo zer bultzatu daitekeela bai hor Marruekosen. Bueno, Itzel, ja pixkat galderakin amaitzeko, noski zuek dantzari gaztek izan da, eta sentitu zuen, nolabait proiektu honek gauzak beste modu batera ikustera eman zaitu zela, hau da. Bidaia honek dantzatik haratago zuei ze eman dizue? Bueno, nahi eman dit gehien bat ze politan beste kultura batzutako jendea ezautzea, baina sobretodo ez ezautzea beraikin lan egitea eta lanetik kanpoa bai beraiek ezautzea. Baita juizioiek kentzea, sobretodo jende kanpotarrakin edola, zu kontuatzea baita zu kanpotarra zehala beste leku batzutan, ni izan naizen bezala hemen, orduan ikastea, entzutea, eta pixkat burua irikitzea, eta kontuatzea denak azkenen igualak gehala, eta dantzakin ez dala inungo arazoik edo zeinekin komunikatzeko, eta ezakit. Bueno, Itzel, ez ondo, super, egia esan emanaldiak eta bai proiektu honek nire ustez oso itxura honauka. Argi dago Barzak ez dela soilik dantza ikuskizun bat, hau da topaketa bat bidaia eta baita esperientzia partekatu batzuentzat. Eta, bueno, espero deumenik aurrera proiektua martxan jarraitzen segitzea, eta eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik, eta proiektua pixkat gehiago gerturatzagatik gure gana. Eskerrik asko zuei, galderangatik eta baita aukera hau emateagatik jendeak entzuteko. Eskerrik asko Itzel Bela, aurrera egingo dugu eta jarraituko dugu proiektu interesgarri hau gertutik ezagutzen, mugimenduak eta aldaketak eta pausoak ematen jarraitzen duzuen heinean. Mila esker Itzel. Mila esker. Eta entzuleok aurrera egin behar dugu eta aurrera egiteko prest dauzkagu dagoeneko Iban Martin eta Maite Ruiz de Erentxun, Iban Martinen lan berriaren inguruan gurekin aritzeko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Bada hemen norbait inoiz izan dena. Dena eman digunari nola bueltatu orain favorea, bakantuen bidez. Malkotan idatzia hartzazu kantu hau. Nik bezpera bat behar nuen guretzat kantua bukatzeko azken akorde bat, baina zuen altzoan indarra batu nuen malkobe guztiak kantu bihurtzeko. Dolua kantu bihurtuta eta kantuak disko, Iban Martin gure zauriak miazkatzera dator Bigarren kafeko elkarrizketa akustikoetara. Hau, zaurietan lore da. Egunon Iban eta egunon Maite Ruiz de Erentxun. Egunon. Bueno, ongi etorri bioi eta tira abiatuko dugu nolabait entrevista hau eta hasiera batean Ibanen zentratuta, gero izango du zuzeneko hien inguruan Maiterekin ere aritzeko aukera, eta gaurko orako, prestatu duten formatu honen inguruan. Baina Iban, ez dakite, ibilbide luze xamar bat egin duzu, badaramazu ibilbide bat eginda, ez, musikaren munduan, beste proiektuetan, estudioan ere, beste hainbat artistekin lanean, eta iritsi da, nolabait bakarkako lan hau, dolu batetik, aipatu dugu jurik,
erreferentziare egin diozu loreei, ez, nolabait dolutik sortzen den edertasun horri edo, eta esan daiteke dolu honek zerbait ederra sortu badu izan dela ausardia hori ere ez, aurrera pauso hori, beste musikariekin aritu den musikari izatetik, zure proiektu propio hau osatzeko pauso hori emateko, ez? Bai, zuk esan duzu modura, bizitza jarri nau golpe gogor bat emon hau, ez? Eta horren aurrian, nik nire aitarekin neukan harremana ikusita egin nion omenaldi honen usteot dela musika egitea, bera nire oso jarraitzailea esan hor kantu baten esateot betiko izango garela elkarren saleak, eta berak, nire manager honena esan, eta moduren baten guke ez gendu neuki bezpera bat edo gauza batzuk esan bari gelditzen dira, eta disko hau izan da nire hori adierazteko modua. Eta hortik atarote indarpio bat emon hau egiteko guztionek. Disko eta liburu, eta nolabait, argazkien bitartez ere gauza kontatzeko naia, eta argazki horiek, nolabait, iruditeria batek musika kolore horietan eragiteko apostua ere, bai? Ez da egite horrela esan daiteken. Bai, gutxinaka formaten jundan ideiak dira guzti hau. Ni argazkilari tan saletuan azbe bai, eta formatu fizikoa egiteko orduan hortak bombilla piztu zen esanean haukazuz lekitxoko argazki politxak eta irteten nintan lekitxotik argazkiak ateratzen eta hori, eta nitzako rito politxa zen lekitxotik irtetzia musika egiten nuen bitartean unibertso hori sortzen edo pizkat buruan izan da dolu hori eta utzune hori. Eta hola nirten da. Aizu, galdera hau akaso gogaituta jasoko duzu, baina askok zure formakuntzagatik, egindako bideengatik ere, pentsatuko zuten. Ibanek jazz giroruntz jo nahiko du, beste esparru musikal batzutara jo nahiko du, baina batean gitarra eta hotxean ikusi zaitugu. Oso proposamen intimoan, xehetasun eta fintasun handiko proposamenean, baina batez ere, norbaitek inoiz etiketa hori jarri balin badizu, jazz giroetatik, akaso entzun berri dugun hontan, gero itzingo dugu Gorka Benitezekin izandako, elkarlan honetaz, baina orokorrean jazz giroetatik nahiko urruti eta askoz esparru musikal, lasaiagoetan eta hitzei protagonismo handia eman da, ez? Bai, nik jazza asko maiteot eta nire formakuntza akademikoa esango hortik bideratu neban, asko maiteot, baina bebai da estilo bakarra akademikoki ikasi aldana. Baina nik gero kantua hitzak dauzkan, kantua maite izagot, gehien gustatzen jaten generoa da kantuak egitea, kantautoreak baita, eta gero edozein estilotan egonaz jotzen, reggae egin dut, rumba, kumbia, ez dakit, baina berak kantu kontzeptua adieraztea mezu bat musikaren bidez, eta estilo bakoitzak emoteotzon kontenido eta formaren arteko harreman hori, kumbian edo rumban igual baziloiago jartzen zara, eta gai hau lantzeko, usteot formatu hau egokia zala, eta bebai bestalde nik nahi nuen egin, nire kabuz, pixkat, nire movida bada niri gertatu jatena, ez? Orduan usteot oso, nik nahi nebanein inoren baldintza ikeuki gai. Lau kantu disko honetan, epe honetan, liburu disko honetan ere, ze, eskuartean daukagu, QR koderen bidez, omenaldi honen parte idatzi ditudan abestiak entzun dizakezu. Historio beretik sortutako lau pieza dira, eta horrialde hauetan ikusten duzuna osatzen dute. Eta hemen dator galdera, baina, lau kantuek ordezkatzen dituzte dolu horren, esango dugu momentu ezberdinak, kronologia horretan, minaren kronologia horretan ere geltoki ezberdinetatik sortutako kantuak direla esango nukez. Bai. Lehengo kantua zaurietan lore eta diskari izena moteotzona, bada hori, lore eskaintza bat, ainoikoa dan doluaren lehen egunetan lore asko egoten dira leku guztietatik, ez? Eta irudi hori hartuta, da pixkat, hori, eta lorearen simbolo hori mina eta sufrimendua dagoen tokietan edertasun simbolo bat jartzea, edertasun printza bat, nik hor ikusi noan lorearen simboloa eta
norbait juten danean bebai gogoratzen gara bizitza oso batez, irribarreak, malkoak, besarkadak, da gauza politak ekartzen dugu gogora, eta hortik bebai lorearen simboloa. Nik bezpera bat behar nuen guretzat, kantua bukatzeko azken akorde bat. Dena galtzea. Geltoki ezberdinak eta helmuga bat zela disko bat osatzea. Nizakizen momentutan ere zure buruari esan zinen, hemen da lau kantu hauek dira, zaurietan lore osatu behar dutenak. Ze tentazioa beti daude lau akorde bueltaka, parrafo bat, lau hitz, eta sorkuntzari askatasun ematen jarraitzeko aukera, ez? Eta akaso erabaki zail hori ere hartu behar, nolako izan zen erabaki hori? Bai, nitzako garrantzitsua zen ziklo hau bai iztia modu baten, ez? Eta sarratia. Eta hor, diskoa kaleratu neban apirilaren 24an, dala nire aitaren urte betetzea. Eta orduan bideratu neban, ez dakit, urtarril bueltan edo, esan neban. Bueno, apirilako 24ako, lau kantu hauek dauzkat, zentzua dauke batera, eta ja agortuta nuen igual horri buruz idazteko gogoa edo bebai, eta oso bilduma politxa iruditzen jaten, orduan apiriako 24ako dana egin eban pizkat planina, eta hori, liburua egin, lirik bideo batzuk bai bada oso horritu ben, eta apirilaren 24an irten zan iraitaren urte betetzen, opari gisa bai. Jarri dituzu, arimaz gain hitzak, musika, grabazio gaitasuna, eta argazkiak batzuk zureak besteak osabarenak, Javier Martine Burgainera ipatu behar dugu hemen, baina argazki eder sorta batek osatzen du disko hau, hor ere aukerak eta etzen erresa izango, ez dakite nahi zenuen guztia kokatzeko aukera izan duzun, eta gero ze paper izan duen Bedia Design Studiok, ze liburu honek argazki ederrez gain oso diseinu aztertua du, neurtua du, mimatua du, eta argazkiak ederrak dira, baina argazkiak nola dauden kokatuta eta nola diseinatu dituzten hemen horrek ere pisu handia ematen die. Bai, oso eskertuta nago Clara Briones Bedia Estudioko diseinatzaileari. Ni joan nintzanara ideia kontatzera, eta hasiera baten ordura arte nik egindako lan bat dana esan duzu modura, musika, hitzak, argazkiak, soinua, eta holako ideia bat norbaitegana juterako orduan profesional baten gana, igual nik asko eskertu nean, bere berotasuna, bere polita, asko guztiaken idea, unkituta kasi, eta hori nik garrantzi handia eman nion, eta gero lana ikusita ezin posago nago egindako lanarekin, eta liburua nola gelditu dan, marabila bada egia esan. Diskoaren giro eta kolorera itzuliz, bero hori ere badago, eta ez dakit berotasun hori esan nahi dut, ez dakit sonikoki ere hori bilatua izan den, mikrofoniaren aukeraketetan, gitarren aukeraketetan, ampien aukeraketetan, sentsazioa daukat diskoa badagoela, nahiko erdian, nahiko goxoan, eta hemen goran ez dagoela gehiegi badagoela, autu bat nolabait goxotasun horrekiko, ez? Bai, bilatu dut pixkat low-fi soinua edo hor Sufjan Stevens beti komentatzeo eta referentzia nagusia izan dela. Eta asko fijanaz, mota honetako artistak erabiltzen daben instrumentazioa. Gitarra erabili nuen Rubber Bridge gomazko zubi batekin, horrek susteinak entzen dio, agudo gabe, grave gabe, eta orduan da oso mediosoa soinu hori. Eta da pixkat soinu bat, nintzako kontzeptuarekin baseukan lotura, zeda soinu bat apurtua modura, zehose arraroa, zehose falta da, gutzune badago, ez, goitik eta betik. Eta asko kuadratenaren kontzeptualki soinu hori bilatziak. Eta horren atzetik intuizio bat izan da, ez da izan bezolan, momentu horretan musika hori entzuten Sufjan Stevens, eta horra bultzatu nago pixkat gorputzak eta bihotzak. Ikusi dut Goiurik oraindik ez duela frikismo txartela altxa, eta horrek ematen dite ziegitasuna beste galdera ematen diteko. Jarraitu, ondo ari zarete. Ahotxagatik galdetu nahi nizun, gitarren soniduan eta pistaren bat eman diguzu, ahotxan zein izan dautua ze kolore horietan dago. Bai, ahotxa be ekualizazioa moztu goitik eta betik, gero mikroen aukerak eta Sennheiser lau bat utzi zidaten hori,
Eta horrekin asko guztaiatean. Gaur Maiteren akordeoian dago, mikro hori. Vale, de lujo. Nituen ahotsa grabatuta kondensadore mikro batekin, eta probak egiten oso goxo kantatzen, oso suabe kantatzen, utzi zidaten mikro hori berriz grabatu nituen, eta esan nuen, hauxe. Norberak grabatzien alde hona nik hori nahi pizkat askatzen eduki probatzeko gitarra hau, nire etxean lasai, ez tozu alokatu behar estudio bat, orduan bai, landu alizaut soinua oso gustora gelditzeko, edo probak egiteko, experimentatzeko pizkat gitarrekin, mikrokin, eta bar. Ja, mundu hontan sartu gara, eta gainera preamplifikazioz galdetu behar nizun, 441 hori, Sennheiser lau bat hori barkatu, preamplifikatuta zegoen, nondik igaro zen, garbi-garbian igaro zen? Ni daukat Apollo X4 bat, ez da estudioko preamplifikabore oso ona, oza da interfaza dena integratua, eta horrekin moldaten az ni gauza guztietarako, eta oso posik nik uste oso emaitza honak lortu aldizela horrekin, askoz gehiago behar. Entzun eta besterik ez dago. gutxiagorekin, bai. Ta zure altzoa behar izan Eta disko honetan Gorka Benitez, Roberren bibotia konposizioan eta saxoan, Ander Marino baterian, Gotzon Izagirre basuan eta Maite Ruiz Derentxun akordeoian. Masterizazioan Josu Erbiti izan da, baina esaten hasita kreditu guztiak aipatuko ditugu, eta mendi besarkada bat Josuri etxeontako oso lagun dugulako, baina Maite Ruiz Derentxun gurekin daukagu gaur, zure bide lagun izango da, bai gaurko entrevista akustiko honetan, abesti akustiko hauetan, eta baita zuzenekoetan ere, eta gainera postua Maite, zuzeneko horietan, bueno, biko formatu honetan aritze izango da askotan. Bai. Bat horre, nik uste formato bizori pintzen gaitzu pizkat barrizen aurrian, osea, ez gara horretan ibili, harinao. Orduan nik uste horrek emozio punto batera eruten gaitzula, no? Egiza da, esan bio, lau akordeko kantatizela, da ez gozela bez, igual horre kantak ikastera oitzuta, baina formato barri honetan ni asako nahi ikasten hone kantak. Egunero nabil bueltak emoten, eta bi nota joko ba ze nota dira. Olako ise fintasuna itxera eruten da. Dudari gabe asko jokatzen da horrez, eta akordearen inbertsioan, ez? Dena alda dezake, inbertsio batean dena funtziona dezake urrengoan ja ezain beste, eta akordeak baditu registro asko, sonikoki ere zer aukeratu, nora jo. Bai, beti nabil proposamenak eitzen, atzo gabaz, gabeko amaiketan edo, Iban, hau dizu edo bestia. Ondo, langilea da Maite, Jesus, fina. Pasa etxen da, nik. Bueno, Maite, zuk Bartzelonan akordei moderno, akordei jazz ikasketak egin dituzu, leheno kontatu didazulako, ze lehenengo pentsamendu izaten da beti klasikoruntze pentsatzea, baina ondu zen dituen, lekeituera bueltan zara, Iban, zu lekeitiarra zara, baina lekeitutik urrun zara, eta dena kontatzen hasita entzuleok, gaur Tolosara iritsi dira bikotxetan, eta non ensaiatu ez daukatela da biltza gizajoak, gaur igual Tolosako kaleetan entxegu egingo dutela, esan didate. Bai, gitarra akustik bakarri egu, kontzertu haukagu, eta ez dago momenturik, beste momenturik, hasik aprobetxako ratotxo bat. Eizue, igual lehenengo kantu bat entzungo dugu eta jarraituko dugu entrevista honekin, ez dakit zein izango den eskaini nahi duzuen lehen kantua. Lehen zure altzoan kantua joko. Zure altzoan, entzuleok gure set akustikora abiatuko dira Iban eta Maite, eta entzungo dugu segituan, zuen altzoan. Tira, bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan entzuleok Iban Martin eta bidelagun gaur Maite Ruiz de Erentxun. Zure altzoan jotzeko prest, nahi duzuenean bikote. Bada hemen norbait inoiz izan dena
irakurtzen dituen izpileunen pean. Urbildu zaite zorra, gertu duzunean. Ez bilatu beste inon, heldu zarenean. Ta zure altzoa behar izan nuen. Eriden bihotza malko zuztuteko. Ta zure altzoan indarra batu nuen. Malko hauek guztiak kantu bihurtzeko. Ta zure altzoa behar izan nuen. Eriden bihotza malko zuztuteko. Ta zuen altzoan indarra batu nuen. Malko hauek guztiak kantu bihurtzeko. Bueno, Goiuri txalorrela egiten badugu, ez dakite itzuli nahiko duten inoiz gurera Ibanek eta... Eske aurrekoan esan zenun... Egia da, goxotasun horretan batzutan txaloak... Hori da, Sarazo zaila etorri zenean, Bai. Aian txalo egiteri utzi bergeniola, giro lasaia apurtu egiten genuela... Bai, ados, arrazoiak oso. Keba, mesedez, egin txaloa. Txalo ingo dugu, venga, bagoazen. Bapatean kriston reberra, ematen zuen 20 lagun ginela mentxaloka, baina tira, izue, aurrera egingo dugu eta hitz egingo dugu zuzeneko horietaz, eta akordoia, gitarrak, ahotsak, 2 lagun, baina uin asko, dena esaten hasita, baina hortan morritu da horretik nik letrei heldu nahiko niek, Goiuri, ze uste dute denbora bate aztertzeko emango digula eta interesgarri izango dela zalantzari gabe, beraz, goazen sarraskira. Sarraskia. Bueno, behingo ditut galderatxo batzuk ez dira zaiak izango, baina abestien letretatik tiraka, lehenengo galdera, hause. Dena galtzean baote da ezer irabazten, aipatzen da abesti batean ez da, irabazitakoa askotan izaten da ikasitako zerbait ez, lekzio bat, edo horrelako esperientzia, horrelako kontuak. Zer da
galera honi irabazi diozuna? Zerbait irabazi badiozu? Joder, potoloa. Bitu. Nik ikasi otena, edo bizi izan dotena da pixkat garrantzia emoten benetan importada den gauzari, bizi gara pixkat, gaur elkarrizketa, bihar lana, tara aurrera atzera, kontzertua, musikita, eta sartzen gara askotan, hori nire kasua, baina bakoitza bera ez da. Sartzen gara olako burbuia baten, eta bizitzako olako kolpe bat emote dutzunean, derrepente, plop, egiten dau. Eta bai, hori errez hasten dan gauza bada esan behar dut, ze ez da erresa presente ukitzia, baina doluaren hor lehengo momentuetan kolpe latza da, eta oso presente sentitzen zara momentuan, zaoz. Osa, igual hor bizi zara burua, ez? Asko pentsatzen da, horrek jartzeotu, zure tokian modu sobortitz baten, baina, gogoratzen garen gehiago olako momentuetaz, ez dugun hasten, garrantzitsua dana. Gainera horrelakoetan, egoten zara zu oso presente eta oso, bizitza aprobetxatzeko gogoekin, eta ez dakit zuri hori gertatu zitzaizu, baina niri behintzat horrelako galera baten aurrean amorrua ematen zidan ingurukoak ez nituenean presente ikusten, ez? Eta esaten nuena, baina altzarete konturatzen. Hori beste erronka bada ingurukoak ingero zelan pizkat normaltasun batera bueltatu eta guzti hori baina. Aipatzen da baita edo niri sentsazioan bendit diskoan, badagoela hola babes kolektiboaren ideia, ez? Besteengan aurkitzen den indarra eta jakin nahi nuke, ez egitez, altzoan aipatzen denean, eta garrantzitsua izan da zuretzat dolua ez izatea bakarrik zerbait individuala, eta dolua kolektibizatzea? Bai, asko. Bai, kanta horretan, zaintza horren edo garrantzia azpimarratzen da, eta aurreko galderarekin lotuta zer irabazten dan, olako momentuetan oso sentitzen asko ingurukoen indarra, batez bakasu honetan asko familia gertukoenak, ez? Gertukoenak askoz gertuago egiten dira, eta, badago edertasuna bai horretan. Eta azkeneko galdera, malkoak aipatzen dira hainbat abestitan, ez? Malkotan idatzia, malkoz ustuteko, malko hauek guztiak kantu bihurtzeko. Mandit sentsazioa malkoak ez direla agertzen tristuraren adierazle bezala bakarrik, ez? Malkoa material kreatibo bezala ere agertu daitekela. Noiz konturatu zinentzuk malkoek sormenerako lagun zezaketela edo sormenak malkorako? Jode, galdera. Oso politak benetan. Unkitzen hau. Malkoak, pizkat diskoaren ideiarekin lotuta, ez? Malkoetan badaue bai edertasuna, eta olako momentu baten, malkoak badaoz, etortzen dira hasieran asko, gero igual basoaz mendira bakarrik edo kotxean zan momentua eta baina malko horretan badago mina, baina badago bai edertasuna, badago bai bizi izan dako ospatzia, unkitzea, emozionatzea bizi izan dako momentuakin, eta esan bezala hori erabiliot sorkuntzarako material modura askotan edo energia hori saiatu naz islatzen kantuetan. Edartzo gaindituta sarraskia, nola ez? Eskerrik asko, gainera gaiak hain intimoak direnean, ez da hain erreza izaten, ez? Eskerrik asko. Zuei. Tira, azken minutetan murgiltzen ari gara, eta oraindik ere bigarren kantu bat entzungo dugu, baina zuzeneko hori egorpixka eta irean utzi ditugu, eta laizter baduzu gainera zuzeneko kontzertu bat eskuartean, entxegu horretara eramango zaituztena gaur ziurrenik Tolosako kaleetan, entzuleok norbaitek ikusten baditu ez bota txamponik ensaiatzen ari direla, edo bai, bota, furgoneta lokal bat erosteko aukera eman diezaikekelako. Bai, barkatu mikro itxita daukat. Aukera bazan, ez? Aukera bazan, esan dutzen, Iban, ekarrikot furgonetia, da ipinikoz bizila barruan, dantzasako. Ensaioa furgoneta. Bandina ban, edo nola da, ez pixat bandina ban izango zen. Igo, beti gaizki. Beti gaizki izaten dut. Nola da? Jam in the ban. Baina, ulertu diazue. Sentxaze termikoa hor zegoen. Bueno, tira, biko format horretan emango dituzue hurrengo kontzertuak bintzat, ez dakite aurrerantzean buruan ere baduzuen
beste formatu, ez dakit, bateria dun, osoago batera jotzera, edo gustora oraintxe sentitzen ari zareten honekin? Momentuz nik uste biko formatua nahi gula esplora, eta gero bai nik guztia honeaz pizkat pauso nahi ikusten zelan sentitzen zen, lehenengo diska eta liburu atera. Egin duen aurkezpen kontzertua, da esan eban, indartu sentitzen az, venga, urrengo pausoa emango, elkarrizketak eta, venga, eta gustora nahi bai pizkat kontatzen zelan izan den historio hau, eta urrengo pausoa da zuzenekoak egitea ja duo formatuan eta hori, eta lehengoa egiten dugunean, nik usteot, ja, aurrera begira nago, eta baina hori, zeon pixka nire buruari denbora ematen ikusteko gai honekin nola sentitzen zen, eta berna, joten pauso gehiago eman, arpegia gehiago eman, eta hori. Baina momentu zuzenekotara bazoazte, eta bio joango zarete. Deitu, mesedez. Hori da, Iban Martinen kontzertu horiek borrokatu, eta eskatu, eta programatzaileek hartze dezatela kontuan. Baina tira, formatu horretan, esan dugu, akordoi hartuta, akordia eta koroak maiteren kasuan, eta akordoi horretan, bi eskuak erabiliaz gainera, beraz, hor badago, nolabait, arregloa komplikatzeko, eta osatzeko, eta betetzeko, eta frekuentzia ezberdinetan betetzeko.